Aurreko bideoan zuhaitz bat egina ikusi dugu eta bideo honetan ikasiko dugu zuhaitz baten adarrak nola sortzen diren, adarrak edo jarduerak nola sortzen diren, bale? Bi modu ikusiko ditugu edo bi bidetik eginen dugu, bale? Lehendabizikoa izanen da irakaslearen kuadernoa, jardueren kudeaketa, jarduerak. Oraingoan hartuko dut hutsik dagoen bat, bale? Hezkuntza arreta eta ikusten duzuen bezala hau hutsik dago. Bale, hau izanen zen zuhaitza, hemen klikatu ezkero ematen dit aukera izena aldatzeko edo, bueno, zerbait gehitzeko, nik normalean horrela uzten dut, bale? Gero gorde eta mantentzen da. Eta adarrak edo jarduerak sortzeko, hemendikan klikatu ezkero, irekitzen zaigu lehendabiziko jarduera osatzeko pantaila hau. Sortuko ditut bi jarduera, bat bide honetatik eta bertze bide batetik, eta biak ere eginen ditut kalifikagarriak, bale? Lehendabizikoari deituko diot jarrera urria. Deskribatzen aldut hemen nahi dutena, zer den, jarrera urria horrekin zerra nahi duten, idazten alda hor edo ez. Estekaren bat edo behar izan ezkero hemen ere klikatzen itxegitzen aldugu, imaginatu azterketa bat dela, bueno, pues igual komenigarria da azterketa horreri, driven duten azterketa horreri hemen esteka egitea, bale? Kategorian, aukeratu beharko dut, hauetako bat, azterketa baldin bada azterketa, kasu honetan jarrera denez, jarrera, bale? Hemendikan uzten dit esleitzea data batera, baina hori ere gero ikusiko du, bale? Kalifikagarria denez, kalifikagarria klikatuko dut, izen laburra eskatzen dit, eta gainera jarri behar zaio, derrigorrez, beraz, jarriko diot, jar urria, edo ur, bale? Kalifikazio mota, kasu honetan hartuko dut, 0-tik 10erakoa, bale? Dezimalik gabe. Eta galdetzen ditea kalifikazio bakarra izango den edo ez. Bueno, kasu honetan ez da kalifikazio bakarra izanen, bale? Prozedura hemen beharrezkoa izan ezkero idazten aldut, bale? Nola lortuko duten informazio hori edo hemen behar dutena idazten aldut. Eta kasu horretan, gorde eta irten egiten baldin badut, gordeko zait eta bueltatuko zait zuhaitzera. Usten duzuen bezala, badut osatua urrirako jarreraren jarduera bat kalifikagarria dena. Bigarren aukera edo bigarren bidea izan litzateke agendaren bitartez, bale? Joan naiz irakaslearen kuadernotik agendara, eta hemen agendan hezkuntza arreta agertzen den saioren batean, klikatu ezkero, ikusten duzue, aurreko batean ikusi genuen pantaila hau agertzen dela. Bale. Jardueretan, ematen dit aukera, zuhaitzan dagoen jarduera bat hartzeko, eta zuhaitzan zerbait baldin badut, kasu honetan jarrera urria sortu badutenez, badut aukera agendaratzeko egina duten bat, bale? Baina nik erakutsiko dizuet hori, jarduera berri bat sortzen, bale? Berriz ere, aurreko leio berbera irekitzen zaigu. Kasu honetan jarriko diot jarrera azaroa, deskribapenean idazten aldut nahi dutena, hautatuko dut kategorian berriz ere jarrera, esteka beharrezkoa baldin bada hemen jarriko nuke, erraten diot kalifikagarria dela, ematen diot izen laburra jar aza, eta aukeratzen dut 0-tik 10era berriz. Ez da kalifikazio bakarra, eta asignatzen dut hemen lehendabiziko ebaluazio honetara, bale? Gorde, eta onartu egin ezkero, badut bertze jarduera bat sortua. Jarduera sortua dagoela, bera ikusten duzu hemen ikur honekin agertzen dela, bale? Berriz ere, bueltatuko naiz jardueren kudeaketara, eta ikusten duzu, sortuak daude jarrera urria eta jarrera azaroa. Biak ere daude
bide ezberdinetatik, baina biak eben agertzen dire. Vale? Bat agendan sartua, eta bertzia nola ez duten sartua agendan, edozein momentuan edita dezaket, eta hemen garrantzitsua da, mendikan esleitzen aldut data edo saio konkretu batera, baina hemen bai importantea dela galdetzen digu ea ze ebaluaziorako eta ze talderako sortzen ari naizen. Kasu horretan, erraten aldiot, lehendabiziko balaketarako, bai seigarren seigarrena, bai seigarren B, biak nahi dutena. Kasu honetan, seigarrenako entzate ginen dut, eta garrantzitsua da, oroitzea, bide honetatik joan ezkero, oroitzea ze ebaluazioari begira egiten ari garen. Hiruetarako dela, hiruetarako. Baina baldin bada lehendabiziko balaketarako, klikatu. Vale? Gorde eta irten, eta horrela joaten da sortzen zuhaitza. Vale? Urrengo bideotan ikusiko dugu agendara nola gehitu, ikusi dugu zerbait, baina bueno, kalifikazio motak, zuhaitzen kudeaketa nola egiten diren. Baina jarduerak sortzearena, bi bideo hauetatik ikusi dugun bezala egin daiteke. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.